zen historian aldaketak izan dira partaien artean, lehenengo etapan ere izan ziren bi aldaketa, eta hasi egin zirenean. Eta bueno, oraingo honetan hasierako taldekideak hasi ginen, bigarren hasiera honetatik ba 6 urte hoietan, bueno, bai, aldaketak izan dira, bueno, azkenean erritmoa jarraitzea ez dalako erresa, eta bueno, oraintxe Ander Hurtado Saratxo baterian, Jorge Sánchez basuan eta Dani Vicente Gartarrekin, eta beraiekin hortxe gabiltza. Bueno, alegin du dira, ba, ideia ulertzen, zintzen abestien ideia eta urtzen historioarekin, ba, bueno, zer ikusia duten konponketa. Eta bueno, egokitu dira, baina bueno, bakoitza bere instrumentoarekin ba ekarpen aberatsgarria izan da, ba bueno, ba mimos egin dugulako eta beraien alderik onena erakutsi dutelako. Eta bueno, esperientzia oso politia izaten ari da, horke udan jo ditugun kontzertuetan eta berriro ba, jende askorekin aurkitu gara, jende askoek eskertu egin dugu, ba bueno, bintzat kontzertu hietan berriro entzutea berriro biduten aukera gatik. Eta bueno, guretzako oso aberazgarria esan da, posi. Bueno, alez eskizuko garaitik ezagutzen genuen, ba, bueno, plaza askotan izan du ginelako elkarrekin jotzen. Eta bueno, plazar bat esan da, gure abestian izatea. Eta gero bestalde batetik argia gure diskako baladan, Peio Ramirez izan dugu txeloa jotzen. Eta bueno, esperientzia zoragarria izan da, zelako sentsibilitatea eta nola bere instrumentoren bidartez emozioak eta nola isladatzen dituen. Guretzako izan da esperientzia oso aberatsa. Bueno, aspaldi ez gatozela Gasteizera eta ilusio handiz animatzen dugu jendea kontzertura hurbiltzen. Diska berriko abestiak izango dira, baina beste garritako abestiak ere prestatu ditugu mimoz. Repertorio polit bat izango dugula pentsatzen dugu, eta bueno, jendea animatzen dugu kontzertura datorren, eta minutu polit bat pasatzen dugu.